gaurkoan Puyana auzora hurbildu gara, izan ere hemen duela gutxi Garbigoxo izeneko zentro batek ateak ireki ditu, zerbitzu ugari eskaintzen dituen zentroa da, hain zuzen ere garbitegia, txakurren garbitegia eta bendina bezalako zerbitzuak eskaintzen dira bertan, baina hau guztia hobeto ezagutzeko Nerea Izuzkiza dugu gurekin. Lehenik eta behin Nerea, konta iguzu, Puyana auzoan zaudeten, nun zaudeten zehazki? Puyana 18 zenbakian gaude, eta lokal bada aspaldi utxik zegona eta gustatzen zitzaiguna, baina inoiz ez genuen paso ematen, eta azkenean iritsi izan momentu bat, paso eman genuena, eta egia esan ez gehala damutzen. Eta konta iguzu, nondik dator ideia hau, zeren egia esan, zerbitzu ezberdinak dira, baina horiek guztiak espazio bakar batean uztartzea lortu duzu, ezta? Ikusten genituen behar desberdinak hemen, adibidez goxoki dendarik etzegola, labanderi bat ere oso ondo etorko zala eta gero txakur pilo bat ikusten genituen. Orduan esaten genuen, papelan planua egingo dugu eta planuak ematen badu, gero fisikamente ere eman behar du. Eta hola, planua atera zen eta gero fisikoki ere atera zen eta oso gustora gaude. Berez, zerbitzu ezberdinak dira, baina komunian dutena da autozerbitzuak direla, ez? Bakoitza nahi duen momentuan etor daitekela eta bere kabuz, hori bai arropa garbitu, txakurra garbitu edo nahi duen erosi, aukera hori duela, ez? Konta iguzu, zer ordutegik egiten duzuelan edo pixka bat nondik jaio zen autozerbitzuak izateko ideia? Begira, nik lan egiten duen fitxatuz eta famili bat osatzen saiatzen ari gera, 3 umekin, eta nire gizona era autonoma da, eta ordutegi aldetik ezin genuen eraman bi lantoki. Eta, bilek lan egitea gustatzen zaigu biei, orduan izan duzan, zerbait autozerbitzua montatu behar dugu, ordutegirik gabe garbitzera etortzeko, ateak ireki ahal izateko automatikoki, eta hola zen, eta pixkat konpaginatzeko umeak eta familia, eta hola sortu zen gure idea. Egia esan, egun guztia irekita dago, eta jendea etortzen da nahi duenean juten da, adibidez bendina ere egun guztia irekita dago, eta gauen ere bai, eta hori da gure idea. Horixe da, konta iguzu, ez dakit nolako harrera egin dizueten auzoan, pixka bat bizilagunek beraiekin egoteko aukerarik izan duzuen, zer den gehien erabiltzen duten zerbitzua edo nola hartu duten negozio berri hau? Egia esan uste baino hobeto, bildurka heldu ginen, esaten pentsatzen genuen esango zutela hauek, da etortzen dira honea eta nahi duten guztia eginez hemen daude, baino ez, egia esan jendeak oso ondo hartu du, geroz eta jende gehiago ezagutzen nahi geha inguruan, eta ez daukagu momentuan kejarik, eta bertako blokekoak eta jendeak erabiltzen dute, hori seinale ona da, egia esan. Orain Garbigoxoren beste atal batean gaude, txakurrak garbitzeko tokian. Hau ere, nola bururatu zitzaizuen, o zergatik ikusi zenuten hau jartzeko beharra? Egia esan, txakur pila bat ikusten genituen hemen kaletikan, eta konturatzen nintzen portaletan txakur handiak sartzen ziala. Eta, karo, guk etxean mangirakin eta garbitu dezakegu, baina pixu batian, esaten genuen, nola garbitu daiteke hau pixu batian, ez? Komunian sartuta, baineran sartuta, eta hoi zandu da. Eta orduan esan genuen, egia esan azkeneko aktibidadean pentsatu genuna, batez ere labanderin eta bendina pentsatzen genuen, baina hori dena ikusita, eta parke bat ondoan edukita, esaten genuen, ematen badigu metroak eta aukera balin badakagu, aukera eman nahi dugu. Horixe da, kokapen estrategikoa da, txakurren parkea, Puyanako txakur parkea, alboan duzutelako, eta gainera hori etxean ez dauden erosotasunak eskaintzen dituzutelako, ez? Espazio bat, gainera beraientzat egokitua, bai ramparekin, eta igual etxean jendeak ez dituen erosotasunekin, imaginatzen dut jendeak hau eskertuko duela, ez da? Egia esan, etxean jende askok esatezian, etxean garbituta ere, makurtuta egon behar dut, eta hori ere etzai gustatzen, eta orduan, honek aukera asko ematen ditu, etxea ez dezu zikintzen, aldapa badaukazu animalia handiak igotzeko, eta garbitu eta lehortu bertan iten da. Konta eguzu, nolako zerbitzuak ditu, ze programa ditu pixka bat, nola funtzionatzen duen kasu honetan txakurren garbitegiak? Begira, ez dauka besterik, sartzen da animalia hemen, lotzen da nahi duen alturetan, segun handia balin bada goian eta txikia balin bada berago aukera lotzeko, eta gero moneda botatzen da eta botoia ematen zaio, dauka garbiketa aukera, jaboiakin botatzen duna, gero dauka aklaratzekoa, ura botatzen duna mangerak, eta gero dauka legortzeko aukera ere, eta legortzeko botoia ematen batzaio, denbora berdinarekin legortzeko makina martxan jartzen da.
Gero ere aipatu behar dugu, txakurrentzat ere, bendik berezi bat duzuela, beraientzako produktu guztiekin, ezta? Hori da, hori ere burutik pasa zitzaigun, zeren batzuri igual aste zitzaien, txampua adibidez garbitzeko garaian, edo toaia, orduan esaken nun, hori ere aukera hori eman bertzaio, eta nola autozerbitzua da, makina bat erosi genuen, eta egia esan ondo funtzionatzen du. Bueno, orain garbitegian gaude, ikusten dugu makinak dituzuela, berria gainera, garbitegiak, bai idorgailuak ere, konta iguzu pixka bat. Nolako zerbitzuak eskaintzen dituzuen bertan, jendeak normalean ze garbitetzera etortzen den, edo pixka bat nolako erabilera ematen zaion espazioni. Bale, begira, 3 labadora dauzkagu, 10 kilokoa txikiena, 15koa ertaina eta 20koa handiena. Eta gero dauzkagu lehorgailuak 2 20 kilokoak. Eta egia esan, gehien erabiltzen dianak handiak dira, zeren etxean falta dutena, etxean kabitze zaizkion gauzak jendeak ekartzen ditu, eta 2 handienak asko ibiltzen dire, eta txikiare ibiltzen da nik uste baino gehiago, porque azkenean etxekoan antzekoa da, baina jendeak edo etxean ohitura galtzen ari da labadora jartzea eta honea etortzeko ohitura hartzen ari da, o ez dakit, baina hiruak oso ondo erabiltzen dira, eta gero lehorgailua zer esanik ez. Claro, eguraldi honekin eta hemen dagoen klimarekin, askotan jendea inkluso ere legortzera etortzen da, etxean garbitu eta hemen legortzen du, ze 20 kilokoan etxeko 2 edo 3 labadora batera sartzen dire, eta 15 minututan lehortuta ateratzen da. Horixe da, programa ezberdinak daude, baita beroan garbitzekoa ere, funtzionamendua imaginatzen dut, erresa izango dela ez. Bai, oso. Jendia bildurke etortzen da, eta gero ateratzen da esanez, y es más fácil de lo que pensaba, esaten du, es la típica frase. Eta bai, hor daukagu ordaintzeko makina, eta arek irakurtzen juten bazera, segituan pasuak berak aukeratzen ditu. Adibidez, garbigailuetan dago edo delikatua, edo zikina, edo oso zikina dago aukera, adibidez. Eta hori, pasuak ematen juten zera, eta edo zeinek erabiltzeko aukera badaka. Aipatuko dugu ere, fidelizazio txartela duzuela, etortzeko ohitura handia duen jendeak, nola baiteko, deskontua edo plus hori izan dezan, ez da? Bai, hori da, aukera hori eman genuen, ez genekiun ondo funtzionatuko zuen, baina egia esan, uste baino tarjeta gehiago saldu dira, eta jendeak asko erabiltzen du, eta erabilera hori hemen bertako ingurukoai batez ere gehienak badaukate, eta bai garbigailuan da bai lehortzeko aukeran, deskontua dauzkate, hasi que interesante da beraientzako ere. Bueno, aipatutako zerbitzu guztiez gainera ere, aipatu behar dugu, Aimar Irigoyen, nerearen gizona dela, eta zuk ere, zure espazioa edo zure bulegotxoa duzula, garbigoxoren eremu honetan. Konta iguzu, nolako lanak egiten dituzuzuk edo ze zerbitzu eskaintzen dituzu? Bueno, esan gure zerbitzua nahiko handia da, ez? Handia dozanez bai hormigoi lanak, bai igeltxeritza lana, azule jatze lanak, orokorrian konstrukzioan bastante arlo desente ikuitze jau bai. Bueno, Aimar, eta konta iguzu, imaginatzen dut, zerbitzu hau guztiekin batera izatea leku berean, zuretzat ere, errestasuna asko suposatuko dizkizula, ez? Bai, pixka lehen esan dugu bezala, ez? Komobideien bila jungea, eta hemen naizta autozerbitzua izan, badaude inzidentzi batzuk ez, edo deitzen dizute, eta azkerian hauzan almazen bat bezala, eta nire papelak eta nire ofizinako asuntua nola Andriega emateun, esan gendu, zertan jarri behar dugu ofizina beste nun baite, hemen leku eukita ez. Orduan, dana abarkatzen du pixkat hemen egon da ez. Nire papelak ematen dago bitartean, inzidentzin baldin badago, bertan dago, eta jendia zai euki berrik ez dago, eta aldala jendiai komodidade handina emateko ez. Eta konta iguzu pixka bat, norbaitek reformaren bat egiteko asmorik badu, edo nola kontaktatu dezake zurekin, nola izaten da ez dakit bertara hurbiltzeko aukerarik duten, edo zein izaten da harremanetan jartzeko bidea? Bueno, gaur egun adelantu dazkaunakin, interneten edo Aimar Irigoyen konstrukzionez, Aimar Irigoyen jarrizkeo, hor azaltzen da informazio guztia, eta bestela nire telefono zenbakira deitu, 605 zazpi 3640, eta nik uste erantzuna lehen bailan izango litzakela. Primeran, mila esker, eta animatzen dugu mundu guztia onera etortzea. Eskerrik asko. Bale, zuei. Bueno, ere amaitzeko, azken zerbitzuaren inguruan hitz egingo dugu, kasu honetan bendin bat, ikusten dugu, askotariko produktua dituzuela bertan, ezta? Bai, egia esan hori izan idea, hemen inguruan falta zan guztia, artikulu guztia jartzea. Bale, eta konta iguzu, nolako produktuak edo aurkitu ditzake jendeak bertan?
Ba, pixka bat denetikan, goxoki denda batean aurkitzen dianak, gero tabako asuntuare hemen ikusten dugu tabakoantzako papela eta enbarazuan tesak, eta denetik pixka sex shop aldetikan ere zerbait aukera eman nahi nuen, eta egia esan, gustora gaude. Eta konta iguzu, nolako harrera du zerbitzu honek edo jendeak benetan asko erabiltzen alduan? Uste baino gehiago egia esan, eduki izan genuen bilera bat komunidadean eta jendea pixka zitzaion gustatzen idea hau ze gauetan ere irekite egoten delako, eta orain pertsona horiek ikusten ditut hemen erosten, hasik ez dire disgustora egongo. Horixe esan behar nizun, zerbitzu hau egun osoan zehar eskaintzen dela, baita gauean ere hori izango da abantaila nagusietako bat, ezta? Bai, egia esan konturatzen ari naiz, hori etzan idea, baina konturatzen ari naiz gauez lan egiten dutenak ambulantziak, taxistak eta olako ertzainak eta olako jendeak asko erabiltzen dutela. Nahi gabe, egia esan, gertatu zen idea hola eta konturatzen gera kamaratik eta olako jendeak asko erabiltzen dula eta ondo etortze zaiola, dendarik ez daukate irekita gauez, orduan denak gustora. Gero aipatu behar dugu ere, pixka bat aurrera ginela, zerbitzu edo behar desberdinak nabaritzen zaretela, adibidez beste alboan ere, paketeak jasotzeko makina bat jaso duzutela, ez dakit hori ere asko erabiltzen alden edo azkenean zerbitzuak osatzen jutea da, ez? Azkenean jendeak ahalik eta errestasun guztia jasotzea espazio berean eskertuko du, ez? Bai, hori ere suertatu zen pixka bat, guk behar izan genulako, gu bizi gera ere pixkat mendialdean, eta egia esan paketea jasotzeko garaian egun guztia lanean, eta gero ez zutela bilatzen gure etxea, eta esan genuen, takila jartzen baditugu, transportistak oruzten du nahi duenean, eta guk ere hartuko dugu nahi dugunean, eta egia esan jendeak asko erabiltzen du. Eta azkenik konta iguzu, daramazuen denborarekin etorkizunera begira ezakitia zerbitzu berriren bat txertatzean pertsatzen ari zareten, hobekuntzaren bat, edo ikusten dugu ideiak etzaizkizuela falta, orduan ezakit zerbait berritan pertsatzen ari zareten. Momentuz ez, baina beti jendeak eskatzen digutena nik kontuan edukitzen dut, eta aldeten bitartean, aukera balin badaukat ere jartzeko inongo arazorik ez daukat, inkluso gustatzen zait jendeari kaso egitea, eta beraiek behar dutena jartzea, baina lokalak ja ez du gauza asko, metro asko sobran, hasi ikusiko dugu, sobre la marcha ikusiko dugu. Mila esker nerea dena azaltzeagatik eta erakusteagatik ikusi dugu zerbitzuak asko direla, beraz hemendikan jendea animatzen dugu onera gerturatzea eta hobekien datorkion zerbitzua erabiltzera, hasi que eskerrik asko. Mila esker, zuei.